Kaixo, arratsaldeon eta mila esker hemen izatagatik gaur gurekin. Ongi etorriak Lemizkatak antolatutako urtarrilaren matematikaren bila ziklora. Gaur niri dagokit sarrerako agurra egitea Beasaingo udalaren izenean. Alkateak beste arrazoi batzuengatik ezin izan da hemen izan gurekin urtero moduan eta barkamena eskatzen dizue. Niretzako eta udalarentzako pozgarria da honelako ekitaldiak ospatzen jarraitzea. Udala oso eskertuta dago Lemizkatak 10 urtetik gora daraman bide honetan egiten duen lanagatik. Herri mailako ulermenera eramanez, entretenigarri bezain interesgarri eta ludiko bihurtu duzue zientzia. Badago zer ikasi eta ezagutu modu errezean. Hilabete hau, urtarrila matematikarena bihurtu da denontzat eta ederki bete duzue aurten ere. Ahaztu gabe, aurten 10 urte beteko dituen Lemizkata nazioarteko matematika argazki lehiaketa. Udalaren izenean, Lemizkata kideoi, eskerrak eman beti bezala sustatzen duzuen zientziaren divulgazioa jarduerak are gehiago aberasten duelako udalerriko eskaintza eta gure mugetatik haratago baita zabaldu ere. Igartzako jauregi hau da horren testigu gaur egun. Como venía comentando en euskera, daros las gracias a todos los presentes por acompañarnos hoy en este ciclo Urtarrila Matematikaren Bila, organizado por Lemizkata. Hoy me toca a mí hacer el saludo de entrada en nombre del Ayuntamiento de Beasain. En otras ocasiones hemos tenido a nuestra alcaldesa Leire acompañándonos. Hoy me ha pedido que excuse su ausencia debido a tenía que estar tenía que cumplir con otro compromiso. Para mí, para el Ayuntamiento de Beasain, es una satisfacción que este tipo de actos se mantengan en el tiempo. El Ayuntamiento está muy agradecido por la labor que realiza Lemizkata en esta singladura de más de 10 años y que esperamos tenga continuidad. Habéis convertido la ciencia en entretenida e interesante. Siempre hay algo que aprender y conocer de forma sencilla. Este mes, enero, además, se ha convertido en el de las matemáticas para todos y todas las beasaindarras y habéis cumplido con creces un año más. Sin olvidar el concurso internacional fotográfico sobre matemática Lemizkata, que este año cumple su 10ª edición. En lo que a mí respecta y en nombre del Ayuntamiento, a los miembros de Lemizkata, agradeceros la actividad divulgativa que siempre promovéis y el esfuerzo diario que realizáis para llevar a cabo este tipo de ciclos. Sin más, daros las gracias eta, eskerrak eman, eta gozatu dezagun dano batea. Ondoren, zuzenen hitza emango diot Jose Luis Etxezarretari. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mariola, eta eskerrik asko bertan zeraten guztioi. Zeuek honea etortzen seitzen dezuen bitartean antolatzen saiatuko gera. Egia esan bar dugu, geroz eta zailago egiten zaigula, geroz eta jende gutxiago gaudelako taldean. Eta ikusten dezuen bezala, taldekide guztiak gera unos chavales. Orduan, geroz eta komplikatuagoa da, eta bide batez aprobetsatzen dugu, zeuen laguntza eskatzeko. Esku batzuk beti oso ondo etortzen dira. Eta horrela, nehar pixkat inda gero, eskertu udaletxeari ematen digun laguntza, bai diru laguntzarekin eta bai instalazio zorragarri hau erabiltzen ustearekin. Eta ziklo aurkeztuko dizuet eta pixkat buruan ze gauza ditugun azalduko dizuet lehenengo saio honetan. Orain gaur bertan izango dugu Jose Ignacio Rollo, eta bertan ikusi dezakezu zertaz itzengo dugun, beraz gero bere aurkezpena ingo dut. 19an izango dugu Judith Ribas bertan, eta matematika eta euskal dantzak lotuko ditu. Nik uste dut gai politia dela baitaren. 26an, onera etorriko da, Granadako Unibertsitateko Álvaro Martínez. Álvaro Martínez, matematikaria, aizkenengo urte hauetan espezializatu da batipat paseo matematikoak eta horrelako gauzak antolatzen, baina onera etorriko da beste gauza bat egitera. Eta egiten nahi dira orain, garai batean teorikoki sortutako hainbat tresna matematiko, konpas perfektoa eta horrelakoa Gaberroesek 10. mendean sortutakoak eta
Hoiek eraiki egin dituzte. Gaurko teknologiak erabiliz, laserrak eta bar, beraikitzeko aukera izan dute, eta bueno, ingo digu horren aurkezpen bat. Eta gero ja, otsaila 2an, bertan izango dugu Santiago Fernández, eta beak la belleza de la matematika azalduko digu. Egun berean, sariak banatuko ditugu, 10. nazioarteko lehenizkata matematika argazki sariko Jesus, lehiaketako sariak banatuko ditugu, eta egun berean ere hemen jarriko dugu erakusketa bat argazki hobenekin. Lotuta daukagu baitare jaziklotio kanpo baldin bada ere, otsailak 14ean emakumeak zientzian elkartearekin, behasainen antolatuko dugu beste hitzaldi bat ingenieriak kolegioarekin batera. Bueno, beste gauza asko lotuta ditugu, Medin Goierriko egitaraua ere lotuta dago, eta bueno, beste hainbat nobedadere baditugu aurten ere pixka bat atzera gelditu zirenak. Fetxa jarri gabe badaude ere, aurten ere berriro inguru ontara, ziur asko Lazkaura, eramango dugu bertso zientzia saioa. Ez dakite dakizuen zer da, baina bueno, azaltzen dizue pixka bat, etortzen dira 3 izlari, egiten dituzte 10 minutuko saioak, eta gero bertsolari egiten digute laburpena edo nahi duten komentarioa hitzaldi horien inguruan, eta baita ere ekarriko dugu erakusketa bat kultura zientifikoko katedraren eskutik eta Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik, ekarriko dugu baita ere erakusketa bat kalean jartzeko. Orduan, hori dira pixka bat nobedade modura. Eta, bueno, udaletxeari eskertu diogun bezala, aipatu barra daukagu ere, guzti hau aurrera eramateko ezinbestekoa degula Euskal Herriko Unibertsitatearen laguntza eta batipat zientzia eta teknologi fakultateak ematen dizkigun erreztasunak. Eta, bueno, diskurso luzea egin da gero, desente zautzen hauzu eta asko animatu aurretio, aurkeztu ingo izue beak ere hitzeiteko aukera txiki bat izan dezan. Bueno, Jose Ignacio Rollo, Euskal Herriko Unibertsitatean hasi zan ikasten matematika, eta gero bukatu zon Zaragozan. Postdoktoradua Santiagon egin zon, 15 urtez egon zan Bilboko ingenieritza eskolako klaseak ematen, irakasle bezala, eta gero ja pasatu da matematikako sailera. Ikerketa eremuari dagokionez, topologia eta geometria dira bere ikerguneak. Eta, bueno, divulgazioan ere denbora asko zibilita dago, eta, bueno, nik hainbat hitzaldi eta entzunda gero eta ikusita gero, aitortu barra daukat egiten dona guztau egiten zaiola. Eta horrelakotan hitzaldiak beti politiak izaten dira. Eta gaur ez dut gutxigo espero. Beraz, nahi dezunean, Jose Ignacio, aurrera. Eskerrik asko. Badukat, bai. Eskerrik asko, lehenizkata elkarteari, eskerrik asko dan hori, etortzeagatik, espero dut hitzaldia interesgarria zuei gertatzea. Gozamena da, eta benetan atsegina herri eder honetara etortzea, lehenengo aldia, espero dut azkena ez izatea hemen, eta publiko honi, ez da, ostiral batean txarla bat emotea. Hainbat gustuko dudan gauza honi buruz, matematikan, Euler formula, bueno, formula podriedrikoa ipini behar nuen, altxor hori. Behar bada, nik gogoratzen dut nik lortu nuen beka doktoral bat, bi euskal matematikari famatuak, ez ditut esango zeintzuk, galdera bat egin zidaten, zein da zure teorema gogokoena karreran, beraz ez dut gogoratzen ze demontre esan nuen, gauza tekniko bat izango zen, baina ez nuen ezagutzen, gaur egun esango nuken Euler formula dela. Gustukoen dudan formula edo gustukoen dudan emaitza, gaur bertan komentatuko duguna. Euler formula, baina eske Euler formula asko daude. Beraz, bilatzen baduzue, askok, Euler formula hori da, ez da? Eberipi gehi bat berdin 0, formula borobila agertzen dira, matematikan famatuenak diren, ospetsuenak diren zenbakiak agertzen dira. Logaritmo nepertarren oinarria, I unitate irudikaria, pi zenbakia, pi zenbakia.
Ez bat eta zero, zenbaki importanteenak. Orduan formula hori, erdi esoterikoa edo erligioso dela, baina hori ez da gure formula gaur. Hori bada, beste Euler formula bezala agertzen da hainbat lekutan, beste hori ere, ez da, kalkulu konplexuan erabiltzen dena, beraz, honen orokormen bat da, besterik ez, baita ere algebran, zenbaki teorian, badago beste Euler teorema, iaia edo zein ere mutan badago Euler teorema edo Euler formula bat. Hainbat gauza deitzen dira Eulerrekin, hori da Riemann zeta funtzioa, eta beraz badago kalkulatzeko erabat zenbaki lehenak erabiliz Eulerren beste formula benetan famatua, eta gamma funtzioa, eta bar. Guri interesatzen zaiguna, honako hau da. Poliedro baten elementuen kopurua elkartzen dituena. Horrentxe bertan komentatuko dugu emaitza, baina horrela, idaz daiteke erpinak ken ertzak gehi aurpegiak berdin bi. Komentatuko dugu. Mesedez, utxidazue egiten, ez da? Hori da, aurkibidea komentatuko dut, hasiko gara Eulerren formula emaitza ez da bakarrik ederra, baizik eta historio ederra dauka atzean. Eta benetan kuriosoa, nik uste dut filme bat egiteko modukoa behar bada. Orduan historia komentatuko dut, hor agertuko dira hain famatuak diren hainbat matematikari, ez bakarrik Euler, baizik eta Descartes, Legendre, Cauchy, eta hainbat. Gero, aplikazio batzuk, historiarekin nik uste dut entretenituta egongo arela, eta gero, bizpairu aplikazio komentatuko ditut, eta beraz, amaituko dugu formula, matematikan gauzak ez dira bakarrik enuntziatzen, teoremak frogatu egin behar dira, frogapen egingo dugu, eta egingo dut, benetan frogapen bitxia, nik gustuko dudana, noeren arka, agertuko da, uholde nagusia, eta guzti, uholde nagusiarekin frogatu daiteke Eulerren formula era bitxi batean. Baina, az gaitezen, Euler formula poliedrikoa azaltzen. Ona hemen Euler zigilu honetan agertzen dena, eta teorema poliedroak honako izakiak dira. Poligonoz osaturiko solido hauek dira. Orda, intuitiboki kuboak, ikosaedroak, dodekaedroak, horiek dira poliedroak. Eta poliedro konbexu bat, zer da poliedro konbexu? Hori bada poliedro konbexu, poliedro hau ez da konbexu. Zergatik, konbexu izatea honako hau da, hemen hartzen baditugu gainazeleko edozein bi puntu, eta lotzen baditut, izpi baten bidez, orduan poliedroaren barnealdetik igaro behar dut. Hori da konbexua izatea. Hemen aldiz, poliedro hauek honek pintxoak ditu, ikusten duzue? Orduan ez da konbexua, pintxoak ditu, konkaboa da. Zergatik, ikusi, erpin honetatik honetara joateko ikusi lerro zuzenak kanpotik dago. Ikusten duzue? Hori gertatzen da pintxoak edo menbiak izateagatik. Honek, izan ditzake erpinak, baina ez dauka beste pintxo motako horiek. Hori da konbexua. Edo zein poliedro konbexu bat hartzen badugu, izango ditu hainbat erpinak, hau esek dira, hainbat ertzak, eta hainbat aurpegi. Orduan, V erpin, E ertz eta F aurpegi baldin baditu, beti betetzen da, V kene gehi F berdin bi. Nahiko formula borobila erraza ulertzeko eta egiaztagarria. Horrentxe bertan egiaztatuko dugu. Erpin kopurua, ken ertz kopurua, gehi aurpegi kopurua, beti bada bi. Bada benetan kuriosoa, inork ere ez konturatzea lehendik. Komentatu nahi dut hemen ere, zigilu hau ipini dut, nik uste dute Suitzarra zen Euler, eta hemen agertzen da, hemen lotza ematen dio, ez da? Berari, ikusi, hemen ikosaedro bat ikusten da, honako hau bezalakoa, hemen 20 triangelu aldekide daude, eta 5 naka elkartzen dira. Eta hemen erpina kontsideratzen badut, hurbilen dauden 5 erpin horiek plano berdinean daude, eta beraz pentagono erregular bat osatzen dute. Baina hemen badago gaizki margozuta, gaizki representatuta, ikusi, honako hau, ikusten duzue, hemen badago pentagono bat, baina hemen ere pentagono baten oinarria, pentagono bat ikusi behar izango genukeen, baina
berdin du zein errepresentazio sistema aukeratzen duzun, pentagono lau bat errepresentatzen baduzu, eta hiru erpin lerro berdinean amaitzen badira, hiru horiek ikusi, lerro berdinean daude, orduan beste guztiak lerro berdinean egon behar dute. Claro, hiru puntuk, hiru erpinek zehazten dute plano bat. Orduan beste biak plano berdinean egon behar dute. Horregatik, hemen badago gaizki errepresentatuta zen eta beste bi erpin horiek ez daude lerro berdinean, ez hemen eta ez da hemen. Hori apur bat iraingarria, dirudi ez da, geometrian, baina hori zikilu bat da. Beraz, matematikaren MA, Mathematics Association, Amerikako elkarte baten irudia zen eta gaizki idatzita zegoen, gaizki margostuta zegoen. Hori artikulu batean irakurri nuen, gero aldatu zuten. Orain ondo dago. Hori kuriositasuna. Venga, egiazta dezagun, Santo Tomasen metodoa, hori da, atzamarra sartzea egiaztatzeko zen, eta matematikan ez dugu ezertxo ere sinisten, edo frogatzen dugu, edo, hemen frogapen, tetraedro bat hartzen badugu, tetraedro piramide triangeluar, zenbat erpin, bat bi hiru oinarrian, eta beste bat, lau, ezta, lau erpin, zenbat ertz, hiru oinarrian, eta beste hiru hortik, sei. Eta zenbat aurpegi? Lau aurpegi. Tetra, lau aurpegi. Orduan, lau, ken sei gehi lau, bada bi. Eta kubo bat hartzen baduzue, edo dekaedro bat, edo zein prisma, piramideak, beti ematen du bi. Orduan, egia ez da dezakezue, eta bada nahiko kuriosua, eta, gelan, ikasgelan egiteko ekitaldi ederra da, normalean hori. Gure lehen matematikaria agertuko da, Euler ez dena. Descartes, ona hemen. Txiripaz, aurkitu egin dugu Eulerren formula, Euler zen lehenengoa, topatu egin zuen lehenengoa. Baizik eta Descartes behar bada. Ikusi, Descartes, urte hauetan, bizi zen, eta Suetzian, ikusi, hil zen 1650 urte baldeenago, Suetziarako bidaia berezia egin zuen, zeren eta Greta Garbok fitxatu egin zuen, kontratatu egin zuen, Greta Garbo ez, Kristina, Suetziako Kristina erregina, eta filme ospetsu bat dago, ez da, Greta Garbok egiten zuen rol hori. Ze gertatu zen, Suetzian, bere maisu edo tutore, filosofia, tutore berezia, pertsonala, izateko, Suetzian sekulako hotza egiten du, ez teizen baino apurtxo bat berogo, baina sekulako hotza da, eta gizara joa, urte bat bere ezen iraun hor, bizirik. Euler Descartes gizara joa. Berak esaten zuen nahiko alperra zela eta geratzen zela hor, ohean, lan egiten, eta benetan hotz zegoen ohetik kanpo. Gizarakoa hartu zuen hori da. Orduan bere gauza guztiak eta paper guztiak, liburuak batu egin ziren kutxa batean eta bidali zuten Parisera. Baina istripu bat gertatu zen eta kutxa hori zenan amaitu zen. Zenatik bera joaten zen kutxa hori eta orduan ondatu egin ziren liburu asko, Descartesen idazki asko, tragedia. Baina, tragedia naiz eta gertatu, zorionez, paper batzuk kontserbatu egin ziren, apur bat guztita, lehortu egin ziren, eta esposaketa bat egin zen horrekin. Eta urte asko ondoren, ikusi 20 piko urteren ondoren, Leibniz, Gottfried Wilhelm Leibniz, kalkuluturen sortzailea Newtonekin batera, biok sortu zuten, eta Leibniz Parisetik zegoen, erakusketa hori ikusteko, teorema hau benetan interesgarria dirudi, eta orduan atera zuen, bere smartphone eta argazki bat atera zuen. Baina, klaro, smartphoneek existitzen ez zirenez, atera zuen paper bat, kopiatu egin zuen, orduan bere apunte pertsonal bat zen, horregatik egin du txistea, apunte pertsonala, eta apunte pertsonal hori galdu egin zen ere, geratu zen hor Leibniz hil zen ostean, hor bere gauzen artean, eta eskerrak bildumalariak existitzen direla. Bildumazale amorratu batek, konde bat zen, Foucher de Careil kondea, bildumazale amorratua eta berak erosi zituen Leibnizen paper guztiak, eta haien artean horri arkitu zuen. Baina 1800 urtea zen, Eulerren teorema argitaratuta zegoen, eta frogatuta eta guzti. Baina ikusi zelako zein da gertaera hori gertatzeko probabilitatea, ezta? Oso txikia, hemen, nabertan ez inoiz ere esan, inoiz ere ez ezadazu esan zein den probabilitatea, hori filme baten
filme famatu baten esaldi bat da. Never tell me the odds, ez esan inoiz ere hori ezinezkoa dela. Venga ba, egin dezagun Euler Descartesen formula ez zen berdina, V, N, gehi, F, S, beste ikuspuntu batetik egiten zuen, naiz eta baliokidea izan. Horregatik interesgarria da, nola matematikan ikuspuntu diferenteak daude, gauza baliokidea esateko. Beitu, behar dugu defizit angeluarraren kontzeptua hemen. Kubo bat hartzen badugu eta ipintzen badugu ikusi erpin batean elkartzen dira hiru karratu. Ona hemen, hiru karratu horiek. Desplegatu egin dut, hori, izango baliz plano bat egiteko. Eta hemen, klaro, hiru karratu horiekin ez da osatzen plano osoa. Falta dira 80 gradu. Angelu zuzen bat falta da planoa osatzeko. 360 gradu lortzeko. Dodekaedro bat hartzen badut, dodekaedro baten erpin batean, hiru pentagono erregular elkartzen dira, bakoitzak 108 gradukoa, baina orduan ez da nahikoa, 36 gradu falta dira. Orduan hori da, defizit angeluarra, erpin honetan bada 80 gradu, honetan gradu gutxiago. Hori da defizit angeluarra. Zer da defizit angeluar totala? Descartesek aurkitu zuen, hori da defizit poliedro bat emanda, konbezu esan dezagun, poliedro bat emanda, defizit angeluar osoa, erpin bakoitzeko defizit angeluar guztiak batzen baldin baditugu, beti lortzen zen zenbaki berdina. 700 eta 20 gradu edo 4 pi erradian. Orduan hori bazen konstante bat poliedro guztietan, eta hori zen Descartesek aurkitu zuena. Beraz, formula guztiz baliokidea da. Ez dut egingo, baina ez da zaila. Bakarrik argumentu batzuk egiten, angeluekin, poligonoekin, lor daiteke Eulerren formula komentatu nuena, eta honako hau baliokideak direla. Baina Eulerrek ez zuen, Descartesek ez zuen ondorioztatu, baina beste korolario hau bai, atera daiteke, poliedro batek F aurpegi, V angelu solido eta G angelu lau baldin baditu, orduan formula antzeko bat betetzen da. Garai horretan ez zen hitz egiten poliedro baten ertzari buruz, ertza bada hau. Garai horretan hitz egiten zen poligonoei buruz. Orduan poligono honen aldea bai, baina poliedroaren ertza ez, beste kontzeptu, beste ikuspuntu diferentetik egiten zen. Horregatik esaten da, berak, hori da, aurpegi honen angeluak kontsideratzen ziren, angelu lauak dira horiek, ge angelu lau daudela, esaten da, eta angelu ertz bakoitzagatik baditugu lau angelu lau. Eta orduan bakoitza bi aldiz gehitzen ari gara. Orduan, Descartesek lortu zuen formula hori, berak ez zuen ere erabili erpinaren kontzeptua. Guretzat nahiko, gaur egun nahiko naturala da. Baina guretzat hori bada, poliedroaren erpin bat, garai horretan hori bazen angelu solido bat. Hori da, hainbat poligonoen angeluak elkartzen dira, eta 3 dimentsioko angelu, komien artean, bat osatzen da angelu solidoa esaten zuen. Orduan horrela idatziko dut, V angelu solido, baina erpin kopurua da, berdin-berdin, eta G hori antzekoa bada bi aldiz ertz kopurua. Horregatik formula hau, G bi erekin ordeztuz, formula baliokidea lortuko litzateke. Orduan, Descartesek formula baliokide bat lortu zuen. Komentatuko dugu orain, Eulerren emaitza, klaro, Descartesen lana ezagutu gabe, ona hemen, berak, Eulerrek lehendik aurkitu zuen emaitza, frogatu gabe. Eta Goldbach, garai horretan, garai honetan, gaur egun, zuk matematikako formula bat aurkitzen baldin baduzu, orduan aldizkari batera bidaltzen duzu zure emaitza. Frogapenarekin eta guzti, eta gero argitaratuko dute, ala behar bada ez. Baina, garai horretan, matematikarien arteko harremana guttunen bidez egiten zen, eta Goldbach famatuari gutun bat bidalizion, eta esan zion, aurkitu dut sekulako formula ederra, eta liluratuta nago hori Eulerrek esaten zuen inork ere lehendik ez aurkitzea harrigarria da, zen eta Grezian ere ezagunak ziren poliedro guzti horiek, tetraedroa, ikosaedroa, eta ertz kopurua, erpin kopurua, aurpegi kopurua guzti hori ezaguna zen, baina inork ere zuen aurkitu, eta hain begibistakoa dirudi, baina ez, hain simple, ez da esateko horregatik behar bada hain polita.
Bueno, terminologia, esan dudan legez, erpinitza ez zen erabili, baina Eulerrek Euler hasi zen ertz erabiltzen, eta beraz, importanteena dela, bada Eulerren ikuspuntua zen, eta bera hasi zen ikusi, erpinak badira 0 dimentsioko gizakiak, elementuak, puntuak, 0 dimentsioa dute. Ertzak, ja, lerroak dira, 1 dimentsioa dute. Aurpegiak 2 dimentsioa. Orduan formula horretan, Eulerrek aipatu zuenean, agertzen dira 0 dimentsioko elementuak, ken 1 dimentsioko elementuak, gehi 2 dimentsioko elementuak, diferente da. Beste eratara bazen angelu solidoak, angelu kopuru planarra, diferente. Orduan, Eulerrek horrela antolatu zuen. Eta bere frogapena guztiz desberdina zen. Inoiz ere zen ikusi alako frogapenik zen, eta garai hartan normalean kalkuluak egiten ziren. Descartesen frogapena beziren, venga, kalkula dezagun zenbat gradu batzen den guztia. Baina hemen, ikusiko duzuen legez, frogapena guztiz diferente da. Bueno, eta Descartesen defizit angeluar totalaren formula ere, ondore estatu zuen Eulerrek, baina ja kuriositate moduan. Bale, ikus dezagun froga. Hona hemen dago Euler, zuitzarra, bere aurpegia, bueno, froga bada guztiz diferentek. Ikusi, zein da ideia, froga egingo dugu poliedro hau eredutzat erabiliz. Hona hemen kubo bat. Ez arduratu hemen egin dut oinarri transparente bat, papiroflexez, baina beraz, hemen badaukagu kubo bat. Ikusi froga, lehen, erpinak banan-banan erauziko ditugu. Demagun gure poliedroa gaztakoa dela. Orduan, xafla batekin edo plano batekin ebaki dezakegu erpin bat erausteko. Orduan, erpin baten inguruan ebakitzen badugu, orduan piramide bat lortuko genukeen, ezta? Baina hartzen baditugu, hori da, hurbil dauden 3 erpin, orduan egin daiteke halako moduan non tetraedro bat kentzen den. Orduan hemen, pausu bakoitzean, ikusiko dugun legez, erausiko ditugu tetraedro guztiak, eta ikusiko dugu pausu bakoitzean, kantitate hori V, kene, gehi F, ez dela aldatzen. Orduan, ikus dezagun, erausiko dugu, lehen, hemen, kubo honetan, erausiko dut honako tetraedro hau. Tetraedro hau ez da erregular, baina, bueno, tetraedro bat da, ez da, piramide triangeluar. Orduan, ikusi, gertatzen da V, ken, E, gehi F. Hemen, kentzen ari naiz, erpin hau. Erpin gehiagorik kendu dut ez, ikusi, 3 erpin hauek, zeuden jatorriko poliedroan. Orduan, poliedro honen, erausi ondoren lortzen dudan poliedroa eta poliedro honek erpin bat gutxiago dauka. Zer gertatzen da aurpegi kopuruarekin? Aurpegi kopuruarekin, ikusi, hemen, 3 aurpegi kentzen ari naiz ez, eta aurpegi hau lauki bat zen, eta hori badateran gelu bat, baina ez da aldatu. Ez da aldatzen. Baina hemen ikusi kentzen ari naiz, hori kenduz, aurpegi zuri bat sortu da. Orduan, aurpegi bat gehiago dauka. Erpin bat gutxiago, aurpegi bat gehiago. Poliedro berriak. Eta ertz kopurua aldatu da, ikusi hemen kentzen ari naiz 3 ertz originalak, baina beste 3 ertz berriak sortzen dira, diagonal horiek. Ikusten duzu? Orduan, ertz kopurua ez da aldatzen. Badago, erpin bat gutxiago, aurpegi bat gehiago, baina ertz kopurua ez aldatzen, baina bataz bestez, V, kene, gehi F kantitatea mantentzen da, irauntzen du. Orduan, horrela, aurrera, joan gaitezke, kentzen dut beste hau, eta V, kene, gehi F berdina da, kentzen dut tetraedro hau, esate baterako, V, kene, gehi F berdina, eta berdina, eta azkenean geratuko zaigu bakarrik tetraedro bat. Eta tetraedro honetan, ikusi zer gertatzen da, egin dezakegu zenbaketat, lehendik egin dugu, eta bada, 2. Orduan, frogapena hau da. Oso ederra da, zen eta bada guztiz geometrikoa, bada beraz frogapen kombinatorio bat. Ez dugu ezertxo ere kalkulatu angeluak edo luzerak, ez, bada guztiz kombinatorioa, nahiko proba topologikoa. Baina, tamalez, arazoak egon badaude. Lehen arazoa, hemen nik oso era politean egin dut, baina bidean poliedro eskonbesuak lor daitezke. Ikusi hemen nik egin dudan moduan, beti gure poliedroa bada konbexua,
eta hemen hori kentzen baditut, orduan ikusi poliedro konbexu bat lortzen da, baina bi hori kentzen baditut, poliedro eskonbexu bat, konkabo bat lortzen da. Problema izan daiteke ala ez hori. Kasu honetan ez da problemarik, baina ja ez du teorema betetzen. Orduan indukzioa gaizki eginda dago. Eta are txartoago, hemen bidetik sortzen diren ikusi, hemen bi horiek kentzen baditut, lor daiteke, hemen nik ere baneukan honako forma hau, frogapenean, prozesuan, honako forma hau, eta hau kendu nuen, baina zuria kentzen baldin badut, ikusi zer lortzen dudan hemen. Hori poliedro bat da, bada forma degeneratu bat. Badira, bi poliedro batera pegatuta ertz baten bidez, ikusten duzue? Hori poliedrotzat onartuko dugu, ala ez. Beraz hemen, Eulerren formula ez da betetzen. Orduan, indukzioa, frogapenak ez du funtzionatzen. Orduan, problema horiek saiestu behar dira eta Eulerrek ez zuen esan funtzionatzen zuela. Orduan, frogapena gaizki zegoen. Baina, bueno, hori gainditu daiteke. Baina duela oso gutxi Samuelsonek aurkitu zuen estrategia bat, tetraedroak beti, orokorrean, estrategia egoki bat, beti pausu bakoitzean frogapen honerrek funtzionatzeko. Orduan existitzen da. Horretarako erabiltzen da inguratzaile konbexuaren ideia, nozioa, hori, definizio hori esen existitzen Eulerren garaian. Horregatik normala da Eulerrek ez aurkitzea. Bueno, beste frogapenak. Legendre, beste Adrien-Marie Legendre, beste matematikari famatua, nik bizitza osoan uste nuen hori zela, hori agertzen da ia matematika liburu guztietan, argazki hori, baina duela oso gutxi, nik uste dut 10 urte edo, duela oso gutxi aurkitu zen, hori ez zela benetako Legendre, hori politikari bat zen, Legendre izenekoa, baina ez zegoen beste argazkirik, Legendre matematikariaren, hori da, hemen dago, Legendre, eta hori da Legendren marrazki margo bakarra, erretratu bakarra. Bere ikasle batek egin zuen. Nik asmatzen dut, penkatu egin zuela, zen eta ez da agertzen oso... Bueno, Adrien-Marie Legendre. Berak egin zuen lehenengo frogapen zuzena, zorrotza. Ondo eginda, benetan eginda. Bada oso ederra, froga ere. Ikusi, hartzen dugu orain poliedroa kuboa, esate baterako, demagun aurpegiak transparente direla, eta demagun barruan isa puntu bat hor argi iturri bat daukagula. Argi iturri bat. Eta demagun hemen ertzak opakoak direla. Orduan, hemen sartzen dugu esfera baten barruan eta proiektatzen dugu argia. Orduan hemen itzalak, ikusten duzue itzala, itzal honekin sortzen da poliedro esferiko bat, marrastuta hor esferan. Eta horrekin gero trigonometria esferikoa erabiliz, klikla, kalkulak egiten dira, eta hori ez dut egingo, baina mekanikoa da, bada erraza egiteko, eta beraz lortzen da formula horrek bidez. Hori zen ideia polita da, hori ere egin daiteke beste poliedro honekin, nahiz eta konkaboa izan, honekin sartzen duzu hori eta lortzen duzu ere beste grafo bat esferan komplikatuagoa, baina lortzen da, eta argumentazio berdina egin daiteke. Orduan, eta beraz, Euler formula egiazkoa da, betetzen da poliedro honekin ere. Orduan ez da, bakarrik poliedro konbexuekin lan egiten, guztiekin funtzionatzen du. Hori beste froga bat, behar bada, ja, modernoagoa, Cauchy, beste bat. Hemen dago Cauchy, gaztea zenean, eta Legendre bazer bere tesi zuzendaria, eta esan zion lan egiteko poliedrotan, poliedroaren zurruntasunean lan egin zuen, eta bidenabar beste froga bat aurkitu zuen. Beste froga bat guztiz diferente. Froga honetan, interesgarriena da, poliedro baten grafoa erabiltzen dela. Eta hori bai bada kontzeptu modernoa. Zer da grafo bat? Kubo batean, ipintzen baldin bagara hemen aurpegitik benetan gertu eta ikusten baldin badugu barruan, non dauden beste erpin guztiak eta beste ertz guztiak, honako hau ikusiko genuken. Ikusten duzue? Hemen aurpegia ikusten badugu eta ikusten baditugu ikusi aurkako aurpegia, hemen dago, eta hemen ertz horiek hemen, hori da grafo bat. Imagina dezakegu elastikoak direla, poliedroak erausten dugula nahi baduzue aurpegi bat, eta horrela zabalduz, poliedroa zabalduz, ikusiko litzateke hori plano batean. Orduan, eskema horiei grafo deitzen zaie, eta sekulako garrantzia duten gaur egun hainbat
arlotan. Orduan, horiek dira kubo, tetraedro, oktaedroaren grafoa. Hemen ikusten dira ertz eta erpin guztiak, eta aurpegi guztiak bat izan ezik, kanpokoa deitzen zaio. Normalean, kontsideratzen da, kanpokoa da kendu egin dena. Cauchyren ideia grafoarekin frogatu zuen, orduan berak, guztia. Grafoa, orduan, lehenengo pausua bazen, grafoa triangeluarizatu egin zuen. Zer da triangeluarizatu? Hemen, karratu bat baldin baduzu, ez, marraztu diagonal bat, eta orduan, lortzen duzu, bi triangelu. Orduan, hori egin daiteke edozein poligonarekin, eta beti, suposa dezakegu grafoa triangeluz osatuta dagoela. Eta ikusi, diagonal bat gehitzen dugunean, gehitzen ari gara ertz bat. Baina, gehitzen ari gara ere, hemen lauki bat geneukan, eta orain bi triangelu. Orduan, aurpegiko purua ere gehitu egin da, bat, unitatez. Orduan, baina erpin kopurua ez da aldatzen. Barkarrik, diagonal bat marrazten badugu, erpin kopurua berdina da. Baditugu, aurpegi bat gehiago, ertz bat gehiago. Baina ken e gehi f, konpentsatzen dira, bat gehiago eta bat gehiago, baina ken e gehi f mantendu egiten da. Ideia hori jarraitzen da frogapenetan beti. Horregatik, horrela, triangeluarizatuz, ez da, ken e gehi f hori aldatzen. Ez dut komentatu, baina zergatik ez dut ipini euskaraz, erpin, ertz, i. Ezin nuen erabili. Orduan, mantendu egin dut ingelesezko notazioa vertex, edge, face. Guretzat euskaraz, erpinak, ertzak, aurpegiak. Jarraituko dugu, orain, triangeluak ditugu, eta orain kenduko ditugu triangelu guztiak. Eta aurpegiz aurpegi kentzen dira guztiak. Eta konprobatzen dugu, egiaztatzen dugu, triangelu hau kenduta, kentzen dugu aurpegi bat gutxiago, baina ikusi, baina azkenean, ertz kopurua ikusi ertz bat gutxiago dago eta erpin kopurua berdina. Orduan ikusi zenbaki hori mantentzen da. Orduan kentzen dut eta kentzen dut eta kentzen dut. Eta azken finean, ikus daiteke egoera hau daukagunean edo egoera hau daukagunean zenbakia ez da aldatzen, kentzen dira triangeluaz banan-banan eta lortzen da ken e gehi f berdin bi. Badago, baina Eulerren frogapen hau ez zen zehatza ere. Pena bat da, baina badago deskribatu egin behar da zein ordenetan egin guzti hori, zen eta egoera degeneratu hauek lor daitezke Eulerren poliedroekin gertatzen zen bezala. Hala ere, existitzen da estrategia orokor bat, erabil daitekeena, hori benetan dituela 2 urte aurkitu zuten, eta hori momentuz preprint bat da, orduan hori ez dakitia onartu zuten. Nik irakurri nuen perpint hori, eta matematikari frantsesak dirak, eta bereek esaten dute, Cauchyren frogapena dago berena, batzuk esaten dutze gaizki dagoela, badago gaizki, baina konpondu daiteke. Eta horrek merezi du, hori da, proba oberena bezala kontsideratzea. Apur bat dakizuen bezala, apur bat berekoiak dira, eta nahi dute, hori da, matematika frantses baten nahi izatea oberena. Gero esango dizue zein den ere frogapen favoritoa, bale? Ez da hau, baina hau aitortu egin behar da bere eragina erraldoia dela. Matematikaren munduan grafo teoria sortzen delako eta abar. Munstroak, lehendik esan dut, hori zer da, poliedro bat da, ala ez. Claro, poliedro bat, poligonoz osaturiko edo poligonoz inguratutako irudimentzioko izaki bat. Hori da, ez da? Edo hori. Baina horiek poliedro txatartzen baldin badugu, horiek ez dute betetzen ken e gehi f berdin bi. Ez hori, erpin batetik, ez hori zer da, bi kubo, ez bada kubo bat, eta ikusi, barruan badauka karies bat, hemen kobasulo bat izango balu barnetik, eta horregatik ikusi bada gorputz solido baten mugaldea, baina ezke bi mugalde ditu, bat kanpokoa, kubo hau, eta beste kubo bat barrutik. Horrek ere ez du betetzen Eulerren formula. Hemen toru bat daukagu, horrek ez du betetzen toru, donus edo neumatiko baten gainazala da, baina gainazal poliedrikoa ikusten duzuen legez. Baina horrek ez du betetzen, ken e gehi f berdin 0 hemen, egiten baduzue kontua. Eta hemen ikusi, estrangulatzen ito egiten badugu torua, toro poliedriko hau hemen, honek ere ez du betetzen, fenomeno hau.
edo fenomeno honetan. Orduan horiek, formula horiek, izaki horiek munstruak deitzen zaie, eta orduan apur bat ordena ipini behar da hemen. Nor zen ordena ipini zuena? Nor eta Mebius. Mebius famatua da bere bandagatik, ezta? Mebius zintagatik, lehen ikusi, hau, bada, izan nahi da, gainera, ezta? Mebiusen, bai, ez nuen konturatu, ia zilindro bat zen, edo Mebius banda, hori da, Mebius banda, honen asmatzailea bazen poliedroa ja ordena ipintzeko poliedroa zehaztasunez definitu zuena. Eta orduan poliedro batean, berak esaten zuen, bada, poligonok osaturiko multzo bat da, eta bi poligonoen ebakidura ikusi, bi poligono elkartzen badira, ertz bat elkartu behar dute, ertz oso bat elkartu behar dute, edo erpin bat elkartu behar dute. Hemen ezin dira lerratuta egon, gauza horiek ez, gauzak ondo egiteko. Baita ere, konexua izan behar da, poligono bakoitzaren alde bakoitza beste poligono batekin eta soilik batekin elkartzen da, orduan horrekin hori kanpotik kentzen dugu, ezta? Bi horiek, ertz bakoitza bakarrik bi aurpegirekin egon behar du. Hemen esate baterako hori betetzen da, ertz hau bakarrik bi poligonotan dago. Honek elkartzen du poligono honekin. Hemen honek elkartzen du ertz hau honekin, lauk poligonok elkartzen ari dira hor. Orduan, murrizketa horiek ipiniz, ja, esan dezagun poliedro duinak bakarrik geratzen dira. Zeintzu dira poliedro duinak. Ez azkenean poliedro duin horiek izango dira Euler formula betetzen dutena. Poligono batetik bestera joan daiteke, hori da konexutasuna, eta erpin bakoitzaren inguruan poligonoren ziklo bakar bat egon behar du. Orduan ikusi, hemen erpin honetan, bat, bi eta hiru. Hiru poligono daude. Erpin honetan bat, bi, hiru, lau, bost, ziklo bakar bat. Baina hemen, ikusten duzuen legez, ziklo bat dago, bat, bi eta hiru, goiko zikloa eta behan beste beko zikloa. Orduan, itoketa horiek, estrangulamendu horiek, kanpotik, paretik kentzen dira. Orduan, berak lortu zuen, Mebius, guzti horiek definitzea, eta horriekin funtzionatzen du guztia. Bueno, froga definitiboa, poliedroen beste detaile importante bat azpimarratzen du. Eta hori ja bada benetan satisfaktorio. Ikusi, beste propietate bat zegoen, eta ikusi, harrigarria da froga horiekin, honekin funtzionatzeak poliedro konbexuekin, baita ere poliedro konkaboekin. Baina importanteena ez da konbexu izatea edo konkabo izatea. Importanteena bada simpleki konexu izatea. Ikusiko dugu zer den hori. Von Stautek aurkitu zuen kontzeptu hori eta frogatu zuen Euler formula horrela. Ikusi, poliedro batean, berak, bakarrik poliedro batean, uberpin, ertz eta aurpegi izatea bazen baldintza, peren edozein bi erpin ertzek osaturiko bide batez konekta daitezkeela, horregatik kentzen duzu paretik, hori, zen eta ikusi, erpin honetatik, erpin honetara, ezin zara joan, ertzen bidez. Ikusten duzue? Hemen ertz bat gehitzen baduzu, bai, baina ez dago, horregatik hori ezin daiteke izan, poliedro. Eta, baina hori ez da importantena, hau da, peren gainazaleko edozein kurba itxik, poliedroa bi zatitan banatzen duela. Orduan, poliedroan, hori da, poliedroa esferikoa izatea. Hori da, poliedroan putz egiten badut, hori esfera bat bihurtu behar da. Hori da, gure artean hori da. Ikusi nola dirazten du, hemen edozein kurba marrazten badut gainean, kurba itxia, eta ebaki egiten badut guraiziekin, orduan bi zati lortuko genituzke, ezta? Bi zati lortuko. Hori da sinpleki konexua izatea. Hori ez da betetzen, esate baterako, toro honekin. Honek, Moebiusen baldintza guztiak betetzen ditu, baina Von Stauten baldintza hori ez. Ikusten duzue ziklo hau, karratu hau, ziklo hau, guraiziekin ebaki, eta hori zilindro bat bihurtzen da. Konexua, ez dira bi zati lortzen, baizik eta bakarrik bat. Horregatik, hemen hori da zulo hau deskribatzeko era matematiko finena. Donus hau, edo neumatiko hau, eta esfera diferenteak dira. Eta hori da, diferentzia hori matematikoki desberdintzeko era importanteena. Behar bada, historian zehar agertzen den lehen aldia da.
Eta horregatik, da hori, lehenengo frogapen benetan importante. Gero, Noeren arkaren frogapenean agertuko da propietate hori. Bueno, orduan, historia, hemen ustez dezakegu, frogapen gehiago daude, askoz frogapen gehiago, hemen webgune honetan The Geometry Junkyard, ebiztenen hemen hainbat frogapen bitxi aurki daitezke, benetan kuriosoak, hemen hartzen da, esate baterako grafoa, polidoroaren grafoa, ipertzen dira kargak, positiboak eta negatiboak ertzetan, positiboak aurpegietan eta erpinetan, eta gero mugitzen dira, zenbaketak egiten dira, bueno, nahiko politak dira eta azkenean ematen du bi. Polita da, bueno, ez dute azalduko orain, baina mota honetakoak ia hitzik gabeko frogapen, benetan bitxiak, probetxugarriak egiteko. Bueno, ikus ditzagun hainbat aplikazio batzuk. Euler formularen bidez, ikus daiteke bakarrik 5 solido platoniko daudela. Solido platonikoak zer dira? Badira, baziren poliedro benetan bereziak, Greziarrek, Grezia zaharrean ikasi zirenak, eta badira bakarrik 5 horiek. Bi baldintza daude, lehenengoa bada, erpin bakoitzean poligono kopuru berdina. Erpin bakoitzean gauza bera gertatu behar da. Guztiak dira aldagarriak. Eta poligono kopuru berdina elkartu behar dira, orduan edo 3 triangelu, edo 4 triangelu, edo 5 triangelu, edo 4 hori da. Eta gainera guztiak erregular izan behar dira, poligono guztiak erregularrak. Orduan P aldeko Q poligono erregular osatzen dira. Orduan bakarrik existitzen ziren 5 horiek. Hori erraza da egiaztatzeko, hemen kubo honetan 3 lauki, hemen ikosaedroan 5 iruki aldekide, tetraedroan 3, oktaedroan 4, eta dodekaedroan 3 pentagono erregular, eta ez dago gehiagorik. Baina nola frogatzen da ez dagoela gehiagorik? Ikusi, frogapen bat, Euler formularekin egin dezakegu. Zenbatzen baldin baditugu, zenbat ertz, aurpegi bakoitzean zenbat ertz ditugun, orduan beditugu P gonoa denez, F bider P badira ertz kopurua, baina ertz bakoitza orduan 2 aldiz zenbatzen ari naiz. Orduan, horregatik hori da 2E. Eta beraz, erpin kopuruarekin ere, poligono bakoitzean P erpin daude. Orduan P bider V egiten badut, baina zenbatzen ari naiz erpin bakoitza Q aldiz. Horregatik, Q bider V berdin 2E. Orduan, formula hori lortzen dugu, V kene gehi F berdin 2 dakigunez, ordezkatzen dugu, eta bueno, eragiketa batzuk eginez, lortzen dugu hori dela ertz kopurua, eta orduan hemen beko hau positiboa izan behar du. Goikoa, zenbakitzailea positiboa denez, izendatzailea ere positiboa izan behar du. Hemen hori apurtxo batean manipulatuz, hori positiboa izan behar du, eta bakarrik tanteoz, balio posible gutxi daude. Orduan, nahiko frogapen zuzena eta erraza gertatzen da, Euler formulari esker. Euler formula bada makinaria astuna, baina beste eragiketak errazak egiteko, ariketa bezalakoa. Orduan, balio posible guztiak, 3-3, tetraedroa, 3-4, oktaedroa, 3, hori da triangelu eta 5, ikosaedroa, 4-3 kuboa, 5-3 dodekaedroa. Politxena da, hemen ez dugula erabili erregulartasun hori. Ez dugu erabili angeluak berdinak direla, eta bakarrik angelu kopurua eta kombinatorioa erabili dugu bakarrik. Orduan, erregularrak, baina poliedro ez-erregularrekin ere lan egiten du formula topologikoa delako. Hori da topologiaren muina, azken finean. Beste poligono famatuak daude, futbol baloia, esate baterako, Fullerenoa, ona hemen, pentagonoz eta hexagonoz osatua. Erpin bakoitzean, 3 poligono elkartzen dira, eta guztiak dira edo hexagono edo pentagonoak. Eta erregela horiekin hainbat poliedro osatu daitezke futbol baloia, edo honako hau, virus bat dirudiena, edo hauek, nanotuboak, eta horiek, egitura hauek, deitzen ziren Fullerenoak, Richard Buckminster Fuller, arkitektua famatuak, erekizutuen kupula geodesikoak, Fullerenoen egitura erabiliz. Eta beraz, Fullereno horiek existitzen dira naturan, karbono egiturak, alaxe osatzen dira, karbono egitura interesante horiek, eta badirudi benetan egonkorrak dira, propietate importanteak ziren, eta hori aurkitu zuenari, zuenei, 2 edo gehiago ziren, Nobel saria, eman zioten, eta orduan hori importante da.
Eta ze gertatzen da fulereno bakoitzean? Euler formulari esker, baditugu hexagonoak eta pentagonoak, HGIP berdin F, aurpegi kopurua, eta zenbakita, lehendik aurreko transparentzian egin dugun eragiketa berdina, kalkulu berdina eginez, lortzen dugu azken finean, ondorista daiteke dida batean, VKN gehi F berdin bi ipiniz, lortzen da, kantzelatzen dira H-ak, eta P berdin 12 lortzen da. Beti funerero bakoitzean 12 pentagono daude. Naiz eta hemen 11 eta ezakit 1000 aurpegi egon, bakarrik 12 pentagono daude. Propietate benetan importante, Euler formulari esker. Orduan fulereno orok 12 pentagono ditu. Eta hori zergatik da importante? Ikusi, baloi ezinezkoak existitzen dira, ez dakit ia konturatu zareten, baina pilota hau behin baino gehiagotan ikusi dut, hainbat lekutan. Pilota hau, ikusi, hexagonoz osatua, nork marrastu zuen hori? Ez dakit, baina, benetan ez dakit, baina ez du inongo zentzuri, hori da, ez dakit, panal bat, eta marrogostu dute, baina pilota hori ezin deteke existitu, hori fulereno bat izango zen, frogatu berri dugu 12 pentagono egon behar direla, hemen ez dago pentagonorik. Orduan, pilota hau ezinezkoa da. Championseko logoa, hori pilota bat da, hori da benetako baloia. Ikusi hemen, izarrak pentagono bakoitzean izar bat ipini dute. Eta izarrak irunaka elkartzen dira. Klaro, ikusi dodekaedroaren egitura, famatua, baina logotipoan, launaka elkartzen dira horiek. Eta beraz, kuriositatez, frogatu daiteke Euler formularekin Championsen logotipoaren baloi hori ez dela existitzen, ezin dela existitu. Orduan, ezin duzu hori osatu, erregela horiekin, ezin da, edo pilota, hori da pepino baten antza, izan behar izango lukeen, nanotubo bat bezalakoa, orduan ezin izango zen futbolean jolastu, honekin, ezta? Bueno, hori badaukagu aurkitu genuen eta argitaratu genuen, hori da nire bitezi zuzendari ditut, bata batzuk ezagutzen duzuen, Marta Macho, eta bestea Martin Saralegi, biok argitaratu genuen hori, Sigma aldizkarian, Sigma aldizkariaren egilea edo koordinatzailea bazen Santi, bi aste barru etorriko dena. Berari galdetua diozue. Hori futbol baloi ezinezkoak deskartatzeko ere balio daiteke. Komentario txiki bat gutxienez egin nahi dut matematika modernoetan nola agertzen diren aplikazio horik, zen eta badirudi, hori bitxikeria bat da, ezta? Bakarrik esateko Championseko futbol baloia existitzen ez dela, baina ez, aplikazioak benetan importante daude Euler eta importantena bada Euler poinkareren karakteristika. Ez dut garatuko hori asko, baina gera gaitezen ideiarekin. Gogoratzen duzu Eulerren formula B0, 0garren erpinak, 0garren dimentsioko izakiak, bat dimentsioko izakiak, 3 dimentsioko izakiak. Topologian, matematikan, hainbat dimentsioko izakiekin edo espazioekin lan egiten dugu. Eta beraz, ez daukagu bakarrik erpinak, ertzak eta aurpegiak eta dimentsio gehiagoko elementuak dauzkagu. Elementu horiek gehitzen baditugu alternatiboki lortzen da zenbaki bat Euler Poincareren karakteristika. Gutxi gora bera esan dudana da. Eta edozein espazio orokorrarekin egiten da. Eta esate baterako hemen dago esfera bat, hemen dago toro bat, eta jakina esferaren Euler Poincareren karakteristika badabi, zen eta hemendik aurrera ja ez dago ezer, orduan bakarrik komentatu ditugunak daude, bi, eta toroan, bada 0, komentatu nuen legez, eta horrek badauka bere esanahi geometrikoa, eta bada ikusi, esfera bat osatzen baldin badugu, saiatzen baldin bagara, esfera osatzen zirkuluekin, hori ezinezkoa da. Beti, ikusi, hasiko naiz osatzen, eta hemen singulartasun bat, puntu bat gehitu behar dut. Ikusten duzue? Eta hemen gehitzen ditut zirkuluak, azken finean, puntu bat lortu behar dut. Eta badaude bi singulartasunak. Bi singulartasunik badira hemen Eulerren zenbakian agertzen direnak. Hori da. Hemen toruan, osatu daiteke zirkuluekin, zirkulu, eta osatzen dut donus bat, problemari gabe. Ez dago singulartasunik, horregatik da 0. Hori da, esanahi geometriko bat, esanahi fisiko bat, beraz, eta hori, bakarrik komentario honekin konformatuko naiz. Eta amaituko dugu, benetako frogapen bat, eta ez dugu frogatu oraindik, Eulerren formula frogatuko dugu. Euler Noeren arkaren frogapena, Mebiusena da frogapen hori. Hori liburu honetan aurkitu nuen, The Geometry Junkyard webgunean, eta liburu honetan agertzen zen estrainekoz. Ikusi, frogapena egiteko,
gure poliedroa planeta bat dela simulatuko, imaginatuko dugu. Planeta bat da, hori bada, benetan hemen eskuan daukadan antzekoa. Ikusi, nahiko zarra da, hori egin nuen dituela 20 urte, hori ere, dituela 20 piko urte, eta horrein mantentzen da, baina zartu egin behar du purtsu batean. Ikusten duzue, hemen punto zila bat daukagu, ezta? Aulki puntu bat daukagu hemen. Aulki puntua eta hemen ere horiek apurtxo bat ondatuta daude, gauze bera egingo dugu gure planetarekin. Poliedroaren erpin bakoitzean, hori da, apur bat eramango dugu gora, altuera izateko, eta triangelu aurpegi bakoitzaren hori da, erdigunea suntzituko dugu apurtxo batean, hemen bezala. Ikusten duzu? Eta horrela sortzen dira aulki puntu horiek, baguada horiek sortzen dira ertz bakoitzean. Orduan gure planeta ja antolatuta dago. Orduan, az gaitezen gaizki portatzen, eta orduan jabek bere zigorra bidaliko du. Uholde nagusia. Eta uholde nagusiarekin ikusiko dugu zer gertatzen den Euler formula frogatzeko. Genesisen dago 40 egunekoa zen, ezta? Uholdea. Baina lehen hartuko dugu, apuntatuko dugu zenbat laku, zen eta hemen hasiko da euria egiten, ikusi euria egiten denean hasten dira lakuak sortzen. Baina, klaro, mendian ez da sortzen, ura hemen geratzen da, ezta? Hor, haranean, eta hor sortzen dira lakuak. Orduan, denbora epsilon, T berdin epsilon denean, F laku egongo dira, klaro, aurpegi bakoitzean laku bat. Orduan, F laku ditugu. Kontinenteak zer dira? Kontinentea bada, hori da, lurralde konesu bat. Orduan, hasieran, lurralde bakar bat dago, Coruscant bezala, Star Wars baduztu segustuko, lurralde kontinente bakar bat. Eta hemen, F laku horiekin zenbat kontinente daude? Oraindik joan gaitezke dozein puntutik bestera, hemen dik, orduan, konesua da, orduan, kontinente bat, bakar bat daukagu, momentuz. Baina eske, euri gehiago egiten denean, ertz hori gaindituko da, eta bi laku horiek elkartuko dira. Lakuak elkartzen dira, eta gehiago, eta gehiago, eta gehiago, eta kontinente gehiago sortuko dira. Ikusi, hemen ja badaude, hainbat kontinente, erpin bakoitzean kontinente bat lortu dugu, eta bukaeran ja amaitu zen. Horrela ez da amaitzen Genesiseko hori, arkarekin, baina egingo dugu, ikusiko dugu, zer gertatzen den, ertz bakoitza gainditzen denean. Zer gertatzen da VKNU hori da, ikusi zer gertatzen den. Hasieran L laku eta F kontinente baldin baditut, bi horiek hemen ertz bakoitzean bi fenomeno gertat daitezke. Edo lotura hutsa, edo inguraketa. Hori da lotura hutsa, ikusi. Lotura huts honetan, hasieran badaukagu L laku eta F kontinente, eta, klaro, laku horiek elkartu direnez, laku gutxiago bat daukagu. Laku bat gutxiago. Baina kontinente kopurua berdina da. Hemen, aldiz, ikusi, ertz hau ura gainditzeko zorian dago, baina gertatuko denean, laku kopurua berdina izango da, hori da laku berdina. Orduan horiek batzen badira, laku bat da, besterik ez, konesua. Baina kontinente berri bat sortzen da horrela. Kontinente berri bat. Eta hemen dago propietatea, ziklo itxi bakoitzak, guraiziekin ebakitzen badugu, bi zati lortzen ditugu. Hemen dago benetako propietatea. Horregatik da polita, froga hau Bonestauten probaren antzekoa da. Orduan, hemen, kontuan hartzen badugu, bukaeran, hasieran 0 laku eta bukaeran laku erraldoi oso bat izango dugu. Hasieran kontinente bat eta bukaeran ez dira kontinenterik ikusi, 0 egongo dira. Horregatik, U-lotura eta R inguraketa baldin badaude, ikusi F laku daude, baina kentzen dira guztiak, lotura bakoitzarekin kentzen dira, bat geratu arte, orduan F-kenu berdin bat. Eta kontinente bat dago, eta inguraketak gertatzen dira, R inguraketa, eta inguraketa guztiak gertatu ondoren, zenbat geratzen dira, V. Bat gehi R berdin V. Orduan, gatzen badugu, hori ertz kopuruak guztia bada eta badira edo loturak edo inguraketak hori dira guztiak, orduan hemen eragiketa ginez lortzen dugu bi, eta amaitzen da froga. Bada nahiko bakarri bi kontzeptu horrekin amaitzen da frogapena. Horiek dira, erabilitu dan liburuak, hori Cromwellen liburua, polidroei buruz primeran dago, Bonestauten proba primeran dago kontatuta hemen,
Euler's Gem, hori zen nire tituluaren, Eulerren bitxia, nire tituluaren ideia hemendik artera nuen, hori nahiko modernoa da, ondo dago, Lakatosen liburuan komentatzen dira xehetasunak, munstroak bizitatzen dira, era kurioso eta divertigarri batean, ikasgela bat izango balitz bezala, eta irakasleak bere ikaslerekin hitz egiten du, eta zehaztasunez hori da, hitz egiten. Bueno, eta hori da dana, eskerrik asko guztiagatik, entzuteagatik. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Galderarik badokozue? Eskerrik asko itzaldiagatik, oso interesgarria. Ulertu dugun neurrian, oso interesgarria izan da. Ni galdera badaukat, bai, poliedro platonikoi buruz, edo oroar bestei buruz, kontatu dezunarekin erlazioa du poliedro horiek garatzerakoan plano batean gelditzea? Horrek zerikusirik badu kontatu dezunarekin edo... Bai, poliedroak. Beraz, grafoa nola lortzen da, poliedro baten grafoa, bai, hori oso importante da. Edo zen poliedro hemen agertzen dira, kotxiren frogapenean, hemen, ikusi, hori dinozu. Bai, oso importante da, edo zein poliedro eman da, hori da poliedro esferikoa baldin bada, hori da simpleki konexua izatea, esferikoa baldin bada, erausten duzu aurpegi bat, egin daiteke matematikoki gu deitzen dugu proiekzio estereografikoa, behar bada ikusi duzue, eta orduan lortzen da planoan plano hori. Nahi baduzu, ikusi, imagina dezakezu hemen daukazuela kuboa, edo ikosaedroa horrela. Ipintzen dut hemen mahai bat, demagun poliedro hau transparente dela. Eta ipintzen dut argi bat hemen goian. Eta orduan proiektatzen da, ikusten duzu, proiektatzen da hemen guztia. Eta grafo hau, non dago ikosaedroa? Hemen, gutxi gora bera, grafo hau lortuko lizateke. Behar bada, hori da, marra batzuk lotzen dira, baina mugitzen duzu apurtxo bat poliedroa, eta hori beti lor daiteke. Orduan, horrela lor daiteke ere grafoa. Grafoaren abantaila bada hori planoan dagoela eta argumenta dezakegu espazioan baino askoz errazago. Eta hori askoz konputazionalagoa da, programatu dezakezu hori. Eta beraz, dakizuen legez horiek, esate baterako, metroko hiri haundi baten, metro geltokiak agertzen diren mapa horiek grafoak dira. Grafoaren propietateak funtseskoak dira gaur egun, hainbat gauz egiteko, edo udaletxe batean hori da, hondakinak, puntu jakin guztietatik igaro behar baldin badugu, ertzak eta bideak kontuan hartzen dira, ibilbide optimoa kalkulatzeko, guzti hori grafoteoriarekin lotuta dago. Orduan, hori zen behar bada, agertzen zen lehenengo aldia, matematikaren historian, plano hori lortzeko era, bada oso importante. Hori kontzeptualki oso importante da, horregatik komentatu dut. Beste galderarik? Tira. Aurrekoarekin pixka bat jarraituz eta zehazteko horre ikusi dut papiroflexian ere lan egiten dezula. Orduan, galdera izango litzateke, beriztu dituzu poliedroak benetazko poliedroetan eta benetazkoak ez ziren batzuetan edo. Kontua da, benetazkoak ez diren horiek papiroflexiako pieza bakarrarekin montatu daitezke? Ez. Hemen mustroak, ikusi, agertzen diren mustro guztiak papiroflexiaz egin daitezke problemari gabe. Eta pieza bakar batekin, bai, papiroflexian erregelak apur bat malguagoak dira. Ikusi, beti montatu dezakegu apurtxo batean papera berearekin, eta bar. Ez dago inolako problemarik. Diseinuaren beste erronkak daude. Are gehiago, papiroflexian horiek zati egiten dira, hainbat zatirekin gero enkasatzen, hori kalzeta izango balitz bezala, edo makarmea orduan nahiko divertigarria da, nola enkasatu, gero nola trabatu pegamenturik gabe ondo geratzeko. Eta ondo geratzeko normalean angeluak ere aztertu behar dira, eta gero proportzioak nola lortu paperarekin, orduan matematika, benetan interesgarri dago lotuta.
ez mustruak izatea ala ez, normalean ez dago inotutan kasu honetan. Baina, euler karakteristika bai agertzen da diseinuan esate baterako. Zuk esate baterako toru bat diseinatzeko, donus bat diseinatzeko, kontuan hartu behar duzu zenbat zati izango diren, zen eta VKN gehi F berdin 0 bete behar da. Eta hori ez da beti erraza lortzeko, orduan, bai, kontuan hartzen da hori ere. Orduan, bai, agertzen da formula, 0 izateko, baina horiek egingarriak dira, papiroflexiaz, bai. Eskerrik asko. Besterik ez badago, agurtu aurretik betikoa, hemen izango ditugu tortilla pintxo batzuk, eta ardotxo bat edateko, eta gure artean ebazu hitz egin, edo behi zerbait galdetu, momentu hori da. Bestaldetik, berriro ere gonbidatu datorren ostiralean hemen izatea, Judir Ribas izango dugu, Euskal Dantzak eta Matematika bilduz, Euskal Dantza batipat sortzen den geometria, kombinatoria eta hainbat gauza, eta nik usten dut oso atsegina izango dugula. Eta besterik gabe, eskertu zuei hemen egotea, eta Josi Naziori izan don hitzaldi zoragarria. Eskerrik asko. Eskerrik asko.